Pirritxe titia ematen da lehenengo liburua, eta pixka bat hitz egiten da, amak eta aurrak daukaten lehenengo harreman fisiko eta afektibo horri buruz, eta jakina da momentu horrek aurraren bizitzan eta amarenean ere daukan garrantzia, eta handik aurrera bere bilakaeran izango duen garrantzia eta ikuspegi hori lantzen da. Porrotx ispiluan hor ikusten da pixka bat gorputzaren norberaren ezagutza, ez? Eta, porrotx mutila da, marimototx neska da, eta pixka bat... Edo natila, gozuan ez elako. Natila ez mutila. Baina gozuan ez eta natila ere bat. Hasten dira beren burua rekonozitzen, bakoitza bere ezberdintasunekin, eta baita ere euren buruarekin jolasten, ez, marimototx, hasten da, ukimenarekin bereziki haur txikiak egiten duten bezala, igurtziak, laztanak, atxinburrak, paketak, eta haur txikien sexualitatea ere horrela lantzen dalako. Eta gero daukagu, Pupu eta Lore zilipurrika. Eta hemen, beste erabateko ikuia da, hemen beste jolas bat dago, neska, mutila, Pupu, Lore, eta nahiago nuke Uxuek gau hitz esatea, bi edo... Uxue da, Pupu eta Lore amatxoa.